koronabirusa zegoenean eta etxean gendenean entzerratuta, zu gogoratze altzea zeinekin egeratuta. Entzerratuta geunden. Ninean, laugarren hilabetean orduan, baina konfinamendua ezarri zuten edo pixkat pandemian inguruko albisteak larritzen hasi ziren, ez? Kaixo, Nora, ze moduz? Ze guapa zauden. Eta otsaila bukaeran da gure emergentzetatekan formatzen hasi ziren. Koronabirusa zegoenean eta etxean geundenean entzerratuta, zu gogoratze altzea, zeinekin entzerratuta geunden? Eta zeinekin egiten zenituen zu lanak? Zeinekin, Maikia? Teacher mom. Teacher mom? Teacher mom. Amatxokin baiet? Eta koeta. Amatxo teacher, bai. Eta koeta. Nola hilko da koronavirus? Nola hilko da koronavirus? Txau, eta koeta. Koetean jungo da? Etxera. Etxera, bere etxera, noa? Far far away. Koete egan. Egan. Eta gero? Eta? 3, 2, 1, 1. Go! Go! Disappear. Boom! Aio. Looks like a... Zuk nundoko zu koronavirus margotutela kutsiko diezu? Bai. Gero da oso autodidakta Luken. Eta orduan bideo asko jartzen zituen beak COVID-aren ingurukoak. Eta asko ikasi du horrekin. Emozionalki oso gogorra izan zen. Ez bakarrik Lukenen errutinak autismo dauketen umeak behar dute behaien bizitza estrukturauta edukitzea. Ez? Eta urte asko eramaten du autismo dauketen umeak, bueno, behintzat Lukenen kasuan, egotanak ez dira berdinak izango, asko kostatu zitzaion ulertzea bizitzak eta arau sozialak zer ziren eta horren barruan integratzea. Orduan, bapatean olako eten bat edukitzea behaien bizitzan, izan zen oso flash bat bezala berarentzako. Beste belde batetik bildurra geneukan, zeren esaten genuen, umea gaixotzen bazaigu, zer? Ospitalean bakarrik egongo da? Bildurra handia geneuken, zeren ez genekien Osakidetzak ze protokolo zuen horrelako egoeratako, eta entzuten genuena zan, bakarrik zegoela, jendea gaixo zegoena. Eta bildurra handia ematen zegoen, eta bi gurasoak gaixotzen bagara, zeinek zaituko du gure semea? Zeren gero, ez da bakarrik aiton amonak edo ezin direla etorri zaintzea, baizik eta pertsona espezializatu bat behar du zaintzeko, bere beharrak ezagutzen dituena ondo. Umeak ez irtetzea kalea, bagenekien ekarriko zuela neke bat. Agian lehenengo 2 egunetan, 3 egunetan aurrera eramango genuela, baina bagenekien atzeraka kontu bat zala. Bagenekien egunak zenbatuta geneuzkela eta azkenean eztanda ingo zuela umeak. Eta bildurra handia ematen zigun krisisak eukitzea. Krisisak oso gogorrak izan daitezke. Orduan bildurra handia genuken guretzako oxigenatzea irtetzea eta buelta bat ematea eta bidez bizitzako errutina berri horietan sartzea pasire bat egingo duzu eta hori eukitzea oso garrantzitsu zen. Batzuetan bai ukitzen genuen sentsazioa pixkat eskusa bezala ikusten zula kanpoko jendeak, ez? Eta karo, bazegoen haulako tensioa, ez? Eta ez genuen nahi jendeak pentsatzea umea ibiltzen genuela eskusa bezala geu irtetzeko. Geuk adibidez erabaki genuen beti pertsona batek aterako zuela, beti igual, antzeko bidea egingo genuela, eta gero etzan errexea esan sozialki ere, guri zitzegun pasatu, inoiz ez denuen inungo arazorik euki, baina gure inguroko jendeak arazok uki ditu. Balkoietatik jendea buiaka, liskarrak, zatizuek bai eta gu ez, eta ez zan hain errexea izan. Gogoratzen ez egun batean zegoela hor terrazan da, nun dago umea eta terrazan zintzilek eta lagunak etorri etxera, osea, zan gauza asko galdu dituzte terapiak, logopedak. Gutako gu suertea askoiti guretzako 1000 aldiz esate dugu eta guk marea urdinan ametsa aurrera atera genuenean eta askoitik eman zigun dana. Eta jarritzen dute ematen. Oin dela 15 egun eduki genuen beste ekitaldi bat, herri mailan oso babestuta sentitzea.
Nineon, laugarren hilabetean aurdun, baia konfinamendua ezarri zutenean edo pixkat pandemian inguruko albisteak larritzen hasi zianien, ez? Ordura arte entzute zen, Txinan eta urruti eta bar, baina ja honetan konturatu ginean, ostras, hemen dago eta larria da, eta egunerokoan eragingo dugu, klaro, hasieran da ez jakintasuna. Zu galdera pila badazkazu, bestela ere galdera pila badazkazu, lehenbizikoa aldiz aurdun zaudenean zure gorputzean gauza arraro pila bat gertatzen nahi dialako. Eta gainera, lehenengo kezka zan, transmisio vertikala deitzen den hori emate ote zan edo ez. Egun batetik bestera, osasun publikoan murriztu zianez zerbitzuak minimora, aurdunekiko arreta ere, bestelako osasun zerbitzuen mailan edo jartze denez, osasun zentroan bertan jasotze dezulako, ez? Hilabetean behin emaginarekin eta hilabetean behin ginekologoakin. Hor ere guk sufritu genituen murrizketak, eta nik uste dut martxotik aurrera edo apiriletik aurrera nik emagina ez nuen gehiago ikusi fisikoki, ez? Hilabetean behin telefonoz deitzen zian, eta nik uste dut zailena edo hori izan zala, ez? Ez izatea, gainera ansiedade dexente sortzezun garai baten, ez? Ansiedade kanpotik, ansiedade barrutik, etxe barruan harrapatuta, esatez izuten ariketa fisikoa egin behar dezu orduan egon, 45 metro karratuko etxe baten, bariketa fisikoa, altzan egite zen. Egoera oso desorekatuei eman ziela bide horrek, esan nahi, baliabideak zeuzkanak, nolabait topatu zuen bidea, ez? Baliabide ekonomikoak alde batetik asko jo nulako zentro pribatutara. Nik adibidez, aurdun aldiko bukaerako prestakuntza bai fisikoa eta bai erditzerako prestakuntza hori, Osakidetzak ez zitunez ikastaroak eskaintzen, nik azkenean pribatutik iten bukatu nuen, ez? Behar bada beste egoera baten ez nuke joko pribatura. Eta nik uste dut guzti honen azpilan ere badaola beste galdera bat, eta da zenbateraino aurdunaldiak bereziki normalak baldin badia eta ondo baldin badoaz, zenbateraino egon behar duten osasun sistema, gaixotasunak tratatzen dituen osasun sistema horren menpe, ez? Segurueni kasu gehienetan etzan beharrezkoa ere edo zerbitzu horiek eman zitezkeen osasun zentrotik kanpo, eta ondorioz ez genuke halako arriskurik hartuko, ez? Toki horietara juten. Aurdun negon bitartean, ez dakit oraindik jarraitzen duten iten, baina bazegon Osakidetzan aurdunaldiko depresioak detektatzeko horrelako programa bat martxan. Eta orduan nolabait sistematikoki denoi galdetze ziguten, azken aldian triste sentitu ginen edo angustiarik sentitu genuen edo horrela, ez? Galdetze zizuten tono baten ITV-a pasatzen nahiko baldin bazinen bezala, ez? Pisuakin eta tensioakin batera, eta sentitu duzu tristeziarik azkeneko 15 egunetan edo angustiarik. Claro, ni negon telefonoan esaten nuen, ze nahi dut erantzutea, angustia, noski baietz, etxean harrapatuta gaude, ezin dugu atera eta inorrek ez dugu esaten noiz arte. Ja, bestela ere erditzei buruz izugarrizko beldur historia kontatzen dizkizute, eta horiek ikasita dauzkagu, ez? Eta gainera, COVID-ari buruzko beldur historiak ere gehitzen zaizkio. Orduan, klaro, zure erditzerako mentalizatzen ari zeren momentuan ez duzu egiten animotik edo gogotik, postetik, ausardiatik, baizik eta neurri handi baten, seguruenik beldurretik, ez? Eta horrek ere aldi berean blokeatzen zaitu eta tresnak kentzen dizkizu horri aurre egiteko. Erditzeko momentuan bertan, nik uste dut gauzak ospitalean oso ondo egiten zituztela gauzak, nik uste dut baietz. Uste dut ospitalean hartzen zituzten neurriak beharrezkoak ziala, eta aldi berean, erditze osasuntxu, zoriontxu, eta nahi genuna bezalako baterako baliabideak izan genituen. Gaia da, musukoa jarrita, erditu behar izan genuen, baina hori momentu hortan oso sekundario bihurtu zen. Eta nik uste dut benetan eskubideak dianak ez, edozein momentutan lagunduta egoteko, informazioa jasotzeko, eta hori dana gure kasuan bete zen.
Kaixo, Nora, ze moduz? Oh, ze guapa zauden. Ze guapa zauden. Gertu ongo bazinake, ai, hartuko nizuke eta besarka batzuk emango nizuke, musu batzuk. Oso guapa zaude. Nundik ezu zure ume etxok? Horti da biltza. Hor da biltzate? Bai, Bueno, horreko ja. etxetik aizia iten lanak. Gaur jai geneukan hemen zalako urte berria, baliko urte berria, atzo esan izuna. Ah, bai. Atzo egun isila zan eta aurrengo eguna jaitea. Osaka urte berria, jolin. Atrasatuta zabiltzate zuek, eh? 1953 urtea, aurten. Jesus, vale. Bueno. Hobeto xeo, bai, hobeto nao. Piskat indarra hartzen hain naiz eta eman ziten palizearrarek, baino... Bueno, urdun ez nintzen enteratu zatikan, oso errez pasan, turun, baino, gero... A ber, noiz ikusten gehan da berriz noiz juntatzen gehan, Nora. Baukago gua. Ze urte luzea izan da nau. Eta urten ez dakit posible izangoan udaran nahiko lan. Nahi zen duzuk, udaran etorri baino, Dakit, zer plan izangoan. Baina, aztu ingo zaigu, bata besten arpegia eta dena. Bai, hoxe. Eskerrak honi, Bai. Zeinak esango lizke, 80 urtekin ikasiko zinela. Bai. Lehenko urten, ez nekin, ez nu pentsatzen, apirilan kumplitu nituen 80 urte eta orduan ekarri zieten auta. Nik esan nian, ni ezin dut hau ikasi, eta, bueno, pues beida, guain konetatu nahi zukin, beida. Bai, leheno nahiko lan beste telefonoakin, abira zehazkarrik hasi zinuen. Bai, dakizu. Gaztea geanian daukagu burua errexago sartzen da, baina sartuta gero kosta egiten da. Beti esateit alabak, arantxik esateit. Bai, beti errepetitzen ama, esan dizu, baina. Bai, baina ez zai gelditzen buruan eta ze ingo dut. Bai. Bueno, Nora, Osondo ba. bai. Bai. Juneke ordu bitan dauke trena eta bazkaldu egingo dugu guain eta Osondo horrein izu. musu bat eta besarka handi bat, Bai. Besarka handi bat. Bai, zaindu. Bai, zude bai. Agur bihotza. Urtarrilaren lehenengo notizik iritsi zian Txinalden zerbait bat zehola, eta otsaila bukaeran ja gure emergentzitatikan formatzen hasi zian. Gero, martxoa erdialdean, zainketa intentsibotako profesional batzuk atea zuten ja plan de kontingentzia deitzen zana, ez? Ordura arte lasai neontzatzen duen, gripe bat izango da, pasatuko deu, estazionala da, eta kito. Baina ura irakurri nunean esan gai ama, datorrena da katastrofe. Osea, niretzako izan zen, eta ja hor beldurtu nintzen. Horatzen naiz gure lankide batek deitu zula, intzun deialdi bat bezala esaten, kriston kolapsatuta gauden, mesedez norbait etortze. Eta nigo horatzen naiz, hartu nula kotxea eta laguntzea jo nitzala. Hartu telefonoa eta zezeon jende pila bat, hasi zen naia sintomekin. Kalentura, estula, enaiz ondo sentitzen, pila bat. Eta beste aldetikan ambulantziko lana, ez? Medikalizatu bezala juten zinan eta etzenekin zerta juten zinan. Etzenekin koronavirusa zan, katarroa zan, arnaz estu bat normala zan, eta ikusten zenun juten zinala pixka bat, gaina materiala gabe. Zuri aurkeztu dizute material bat erabiltzeko koronavirusan aurren eta guk momentu hortan ez zekagun material hori oraindik.
martxoak 18 gaueko txanda batean, ja, ni uste laugarren txanda zala 12 ordukoa jarraian iten nuna, ze eske lan pila bat zeon, eta horrei erantzuteko, laugarren txanda 12 ordukoa, nire lankide bat etorri zen lanea eta etzan ondo aurkitzen. Baina guk ez genuen pentsatzen, koronavirusa izango zala, ez genuen pentsatzen. Larrialdita eraman genuen eta PCR bat egin zioten eta positibo. Ordu nik banekin, ni ere kutsatuta neola. Sintoma guztiak eukin ditu. Genuen estula, kalentura 23 egunetan, beherakoak, bertigoak, danetik eukin. Azken hilabete honitzen, mejoratu honitzen, eta mantziaten apirila erdialdean PCR-a errepikatu ziaten, negatibo emanun eta alta eman ziaten. Gaur da egunan ere senarrak ez du hitzein nahi, horrei buruz, nik batzutan esan bitu urte bete ez dena hitzein. Ez dena zer jakin oso gaizki pasatu zuen, bakit oso gaizki pasatu zula, ze ni ez nintzen hobetzen, goratzen naiz horreontzala aste batzuk, eske azkenean hilabete osoa da. Eta jaikitzen nintzen berriro kalentura. Nire alaba txikia egon nire gurasokin hilabete osoa, urruti, kezkak, nola gongo dia. Bueltatu nintzanean, ere bai gogorra lan aldetik, ez? Jendea oso gaizki pasatzen, familiak oso gaizki pasatzen, jendean sufrimendu hori behin eta berriz ikusten, eta ikusten batzutan gizarteak ez duela ondo erantzuten. Maiatzetik aurrera ezin ditzen lanean zainketa intentsibotan, ere espezialidadea hori da, eta egia esan da, hor bizi izan dian gauzak oso gogorrak izan dira. Guk behitu nik 5 urte egin dituen lana zainketa intentsibotan ez, baina hau, hemen gertatu dana izan da batzutan ezin da ez da kontau. Ze sufrimendu eraman duen jendeak, familiak batez ere, kristona. Hori izan da gogorrena guretzako profesional bezala. Jendea oso gaizki dago, ez dauka esperantza, ez dauka... Baina horrei buelta eman behar diau. Gauza bada ez dakigu zenbat iraungo du, baina bakunak hor daude. Honek asko afetatutzen du, asko. Eske bakarrik egotea eta eske lau paretakin. Segurunik orain etorriko dela garai bat, jendean osasun psikologikoa begiratu beharko zaiona, ez? Eta horrez ez nuke esango bakarrikan izan gineanik, momentu horretan berezik egoera vulnerablean geundenok, baina badago jende bat bizitza guztian dagoena egoera vulnerablean. Agian orain dela momentua, refleksio batzuk egiteko eta hortako hemen gaudela, prest familiak.